Niretzat euskara lotzen dut identitatearekin, komunitate baten partaide izatea. Nik uste dut ikusgarritasuna eta hurbiltasuna bezeroarekiko. Azken finean, enpresa zuzentzen bada bezeroari bere hizkuntzan, hori balio erantzi bada. Gainera gaur egun unibertsitatetik ateratzen diren ikasle askok euskara dakite eta horrela bizi nahi dute euskararen inguruan eta lantokietan ere. Gaur egun euskararen inguruan tresna asko garatuta daude, baina kontuan hartu behar da beste hizkuntza batzuetako askoz gehiago daudela. Orduan ezin dugu denbora galdu, ezin dugu erlasatu eta jarraitu behar dugu tresnak sortzen euskaraz laguntzeko enpresei bere eguneroko lanetan. Kate bat garela, gizarte honetan kate bat dago montatuta eta bereiek katebegi bat direla. Eskolan eta gero unibertsitatean hainbat pauso garrantzitsu eman dira eta orain hurrengo pausoa da beraien enpresan jarraitzea. Titulatu asko ateratzen dira euskaraz dakitenak eta orduan gako alizateke eskaintzea lana titulatu horientzat enpresetan edo zentro teknologikoetan. Gizarte mailan horrenbeste baliabide jarri badira euskara bultzatzeko eta irakaskuntza euskaraz egiteko, gero hori ezin dela alperrik galdu. Gero bilatu behar dute beren tokia lan munduan eta hori da tokatzen zaiena. Pentsatzea nola bultzatuko luketen kate honetan beren papera, nola bultzatu nahiko luketen beren papera.